Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Miau, miau, ni Marikalambreren katua naiz. Miau, miau. Arratsaldeon lagunok, hemen gaude Mixina eta biok. Kaixo Mixina, miau. Esperimentuak egiten. Badakizue, atzo bideodei bat izan nuen nire lagunekin. Fatima, Beñat eta Elene izan ginen bideodeian. Eta ze ondo pasatu genuen. Eta Fatimak esperimentu berri bat egin zigun. Bai, askotanik egiten ditut, baina oraingoan Fatimak proposatu zigun. Eta bakau zuekin egingo dut esperimentua. Begira, da uraren igogailua deitu zion Fatimak. Eta behar dugun materiala da, edalontzia, ura, errotulagailu bat, eta papera, sukaldeko papera, horrelakoa. Eta orduan, esperimentua egiteko, eskularruak kenduko ditut. Hauek hemen, horrela. Eta kontua da, ura botako dugu edalontzira. Horrela, Mixina. Zu hemen. Eta hartuko dugu errotulagailu bat eta papera margostuko dugu horrela. Oso ondo, horrela, ikusten duzue? Nola egiten dugun? Horrela, margostu, pixka bat. Eta orain, guraizeak astu zaizkit esatean. Guraizeak ere behar ditugu. Papera mozteko, hau hemendik moztuko dut, horrela. Eta horrela hartu. Eta hemen sartuko dugu. Eta ea ze gertatzen den. Badoa. Eta ikusten duzue, nola ura paperean zehar goraka doan? Oi, takit zerbait ikusten duzuen. Oi, ea, Ara, ematen du papera puskatu egin dela. Baina osorik dago. Begira. Eta orain ura goraka doa. Begira, paperean goraka nola doan. Eta suposatzen zen, tinta ere goraka joan behar zuela, ez beraka. Ez dakipa, zuek etxean probatu. Probatu zuek etxean, ea horrela gertatzen zaizuen, edo tinta goraka joaten den, bale? Eta kontatu gure sare sozialen bitartez, edo mezu bat bidaliz, bale? Ondo izan, eta Mixina eta biok, hemen jolastuko dugu elkarrekin. Guazepa Mixina jolas egitera. Ara, ze salto egin duzun Mixina. Eta orain beste salto bat. Gero arte, miau, miau.